batzuk askatasunez eramaten dute, esaten dute askatasunez eramaten dutela, haiek nahi dutelako. Beste batzuk presionatuta edo derrigortuta eramaten dute. Ez dutelako beste aukerarik. Herrialde batzuetan hala da, eta hemen ingurune batzuetan ere hala da. Eta ez daukate aukera, ez badute, bueno, badakite, kosto bat izango luketela, lukeela, bazapia ez eramateak, ez? Orduan, ba, hor dago presio bat, ez? Orduan daude bi aukerak, eta gero tartean ziurazki kontinuum bat egongo da, ezta? Herrialdeetan joerak aldakorrak dira, ez? Koiuntura historikoen arabera, hor idatzituti herrialde batzuk, Túnez, Egipto, Iran, Turkia, momentu honetan da koiuntura, ez? Gobernuek erabaki dituzten neurrien arabera, ba zapia da iaia, ba pues hori da agin bat zera agindutako zerbait edo fin iaia derrigorrezkoa, ezta? Eta baina ez da horrela izan iraganean beste koiuntura politiko batzuk egon dira eta Turkian adibidez zapia egonda debekatuta eta Iranen emakume egonda garai bat duela hamarkada gutxi non emakume gehienek ez zuten erabiltzen zapia, baina orain eraman behar da, ez? Orduan ba aldakorra da, ez? Eta bueno, pues batzutan elementu desberdinak ere ba agertzen dira, ezta? Nik zera haratago, zekauzatu, bueno, eta horrek eramango du askatasunez edo eramango du presionatuta. Ez? Ba, zerako gauzak, ez? Ba, claro. Eta guri galdetuko baligute? Ei, eramaten duzu, depilatzen zara askatasunez ala derrigortuta.